Arratsaldeon, bikote, Joseba Parron, Nagore Legarreta, eskerrik asko gaurkoan etortzagatik, bizirauten 2.0 bideo podcast saiora. Gaurkoan argazkilaritza dugu heldulekua. Joseba Parron Donostin, zure argazkiak edozein kaletan aurki ditzazkegu. Ibiltzen zera gizartea mugimenduak, kaleak, auzoak, eragileak, komunitatea eta barko guzti hori zure argazkietan modu oso umil eta zintzo batean trasladatzen. Orduan hori ere gaurkoan aipatuko dugu. Nagore Legarreta Hernanitik egian ibili zera, zure lana, gorputza, identitatea, intimitatea, natura ere ez, horiek pixkat. Bai. Zure teknika analogiko, kamera estenopeikoarekin eta laten bitartez eta barrekoak, aber nola lortzen dugun gure zue biekin, ez, lantzea eta uztartzea gaurko solasaldi hau. Eskerrik asko etortzagatik. Lehenengo galdera nahi duzuen ordenean, zein izan zen zuen lehenengo klik erabakigarria edo izan zen hori? Bueno, ni hasi aurretikan, bizkat nervioak eta beretokin usteagatikan, esan nahi detena da, entzuten dago nahi, ez hartzeko serio bat ere esateagoa zen gauzak. Esate duguna, honi behintzat pentsatu dezaketela gaur hola dela eta igual bila justo kontrakoa. Orduan, atrebituko gehala gauzak etortzen zaizkigun bezala esaten eta kentzeko importantzia esate ditugun gauzak ematen du hemen ez, jarreta eseita, grabatzen, Gana dela oso estriktoa ez. Ez dakit berdade, solemneak esan behar ditugula eta marroioik inetik kendu nahi nun, da bide batez Josebari ere. Eskertzen da. Gu ez gara oso solemneak. Behin hori, sortismorik eta hori eginda. Lehendabiziko klika. Lehendabiziko klikak nik uste Erraneko Kronikan lanian hasi nintzanean izan ziala, duela 22 urte. Guatzen naiz ikusentzuneko komunikazioa ikasi nula, eta Erasmusa azkeneko urtea karrerakoa Suedian egin nun, eta bueltatzekoa manik ez dut nire gurasoen etxea bueltatu nahi, eta orduan topeatu barra izan duen lana, hilabete gutxi batzutan, eta eskaini ziaten uaxe, eta oso ondo gaina, Erraneko Kronikan kazetari aritzea. Orduan, badakizute ez esango izuet, egunkari edo medio txiki batean tokatzen zaizunean lan egitea, tokatzen zaizu idaztea, maketatzea, mila rol egitea, argazki ateratzea ere bai. Eta garaio hartan izan duzean nire lehendabiziko klikak. Gainean nahiko ekipo majoa geneukan, denak ziela bertsolariak gizonezkoak nik kenduta, Irazu, Nahi Agirre, Agirre denak, keston parrak egiten ditu redakzioan gogatzen naiz. Eta hori izan duzan, Erraniko artikulu horiek ilustratzeko eta pixkat dokumentatzeari lotutako argazkiak izan zian. Ez dakatenak zer ikusi handirik gero nire bidetikan jorratu dute ildoarekin, ez? Ez du nahi esan gaur egun ere zituzten enkarguzko lanak egiten eta dokumentazioko lana, baina pixka bat aipatu dezun bide sormenari dututako bide horrekin ez dukan zer ikusi, baina horiek izan ziren ere nabiziko klikak. Prensa eta egunerokoari lotutako horiek ez da. Horrek zuztenean Josebari eramaten gaitu, edo? Bueno, ni oso gaztea, oso ume hasi nintzen, nik uste. 6 urteren bueltan, azkazalak jateko esan ziaten ea zen nahi nuen, eta argazki kamara bat eskatu nuen. Orduan lehenengo argazkiak 6 urterekin edo hasiko nintzen egiten, eta hortikan urte pila pasadia, nahi baino gehiago, eta orain arte, hola izan zen. Nik uste bizitza osoa daramadala argazkiak egiten. Egontzan momentu bat esan zeniona zure buruari ni argazkilaria naiz? Argazkilaria oso galdera potoloa da hori, ez? Baina nik uste beti nabilela zalea naiz, argazki zalea naiz, eta hori defendatu nahi dut, niretzako afizioa da, argazkiak egitea, baina aldi berean norabide askotan lanbidea ere bilakatu da, orduan, pixkate hortan nabil. Nola betidanik egin ditudan argazkiak,
bueno, oso gazte ere hasi nintzen argazkiak egiten, kartel bateako, argazkiak egiten, herri aldizkari bateako, edo fantzin bateako, edo kontzertu baten bueltan, edo... Baina beti mantendu dut nire espazio pribatuan ere, zaletasun hori eta nire argazki pribatuak egiten ditut. Nire nion galdetu, argazkilaria zehala esaten dezun gaur egun. Edo ikusi dituz. Argazkiak egiten ditudala esaten dut. Zu berdina edo? Ez dakit, hor. Nik uste esaten dutela argazkilaria naizela, baina ez dakit. Ikuste dut Joseba Angan daukala inatora humiltasun badu izela, ez? Eta ez dakit. Emesturtu eta gero esango ote dugu, ez? Gaur egun argazkilaria dela. Bueno, badago euskeraz zalea, ez? Kamioi zalea bada kamioilaria. Eta, bueno, ni pixat argazki zalea naiz. Orduan, hori Mikel Peruarenak esan zian behin, ez? Eta horri eusten dio, argazki zalea naiz. Eroso sentitzea da, ez? Importantea bakoitza bere terminoan. Zukok izan una gore momentuak identifikatu zenuna, prentsagan ibili ez argazkiak ateratzen, eta hemendik jo nahi dut, edo nola zizinen kamera estelopikoaren bideo horretan? Egunkarian lanean asteren urrengo urratsa izan zen, kamera hartzearena, eta gero gustatu zitzaidanez irudibidez espresatzearen bideo hori gogoratzen ez garai hartan Biteri Kulturetxean Marisol Jaben zegoela argazkilaritzako ikastaroak ematen, eta berarekin hasi nintzen. Gure garaian gaina nahiko gara interesantea izan duzen. Bizi izan genulako analogikotik digitalerako transizio osoa, ez. Nik egia esan oso zorteko sentitzen naiz, ze bi aldeetan, bai analogikoen eta bai digitalean ikasteko aukera izan hasieratik. Eta gogoratzen naiz, ikastaro hartan eta gero sortu zen Erraniko argazkilarien elkartea, eta horren barruan egin genuen ikastaro bat Alberto Gagorekin onziekin argazki kamarak eraikitzekoa. Eta ni horri gelditu nintzen fundituta. Aurkitzea bezala pertsona batek bere jostailua, bere motiboa, ez dakit, eraikitzearena, esperimentatzearena, ez dakizuna ze pasako dan, hainbeste gauza eta aukera ikusten izkion katxarro horri, orduzkioztik ez gelditu ontziekin argazkiak egitetik. Eta, denborak ematen dizu, desarrollo bat, zu denbora asko dedikatzen badiozu gauza bati modu konstantean, azkenean zure bai horrekin aldatzen zoaz, eta egia esan pozpozik nago. Hori deskubritu izanagatik eta bide horretan jarraitzeagatik. Ze ketxarro izan zen, lehenengo hori? Lehendabizikoa da lata bat, lata zilindriko bat. Kakao poto horietako tipoko zera bat. Eta horrekin ibili naiz. Piloak gero egin ditut motaz berdinetako ontziak, hasi nintzen diseinuan asmatzen, aldatzen, abertze pasatzen zen, eta zagizen. Baina hasierakoa izan zen formatu zilindrikoko ontzi hori. Eta hasi nintzen horrekin proiektu ezberdinak egiten. Hasieran tanteatzen kamara nola zibilen, baina gero pixkanaka pentsatu nuen teknika zarago argazkilaritzak merezizula ez, gauzak kontatzeare bai. Eta saiatu nintzen bideo hori jorratzen. Zerantzarik ez dago argazkilaritza bada arte mota bat ere, ez? Handeri da galdera. Bueno, argazkilaritza teknika bada, nire ustez. Teknika hori modu askotan erabili daiteke eta artea bada horietako bat, ez? Baina niri gustatzen zait bere zabaltasunean jolastea. Bai. Bale, oso ondo. Eta zer, oraintxe bertan ze galderarekin zaudete? Esaten dugunen argazkilaritzaren bitartez gauzak kontatzen ditugula. Ze galderari bizarete erantzuten edo ze proiekturekin zaudeten? Ez dakit zu Joseba, baina normalean gauza baino gehiagorekin batean egoten gea ez. Ez dakit zure kasuare hola da, baina nire kasuare hola da. Azken urteetan ibaiaren begiradarekin lotu naiz, eta nabil munduko hiri ezberdinak erretratatzen beraien ibaien begiradetatik.
Eta, nahiko galdera abstrakto edo poetikoa eman dezaken horrek, egia esan ematen du aukera gauza pila bati buruz pentsatzeko. Azkenean kontuatu naiz ibaia bea bihurtu dela ikerketa metodologi bat bezala nolabait, ez? Azkenean jartzen baldin bagea, ibaia erabiltzen baldin badugu gure ispilu bezala, balio digu hitz egiteko gure hirien klase sozialei buruz, antolamendu urbanistikoari buruz, elikadurari buruz, ibai ondoan dauden baratzak nola zaintzen ditugun, uraren kalidadeari buruz. Beste gauza aztertzeko balio du eta pixka bat azkeneko urteetan ari naiz begirada horretan sakontzen eta begirada hori hiri ezberdinetan aplikatzen. Eta ari naiz ontziekin eraikitako kamarak, oraindik ere horrekin, jartzen ibaien urazaletan. Kolorezko papel analogikoa erabilita eta batzutan irudi batzuk ateatzen dira, baina este proiektu hortan irudiak dira askotan gutxienekoa. Eta gero ere bai gorputzekin, hemendikan gutxira erakusketa badaukagu, orain Ramonen etxean dago, desmontatzen ari gea eta Laizter Intxaurrondoko kulturetxean gorputz disidentziei buruzko erakusketa bat egingoen Ramonekin, bea ilustrazioa eta grabatua lantzen du. Eta gero fakturak ordaintzen, enkarguak jasotzen, tailerrak ematen, bai, eskara denetarik. Gorputza eta natura justo bi alderdi horiek edo zuek bilak lantzen dituzue asko zuen argazkietan ere, zu naturan ere ibiltzen zera. Nik uste argazki gintzak eman didan gauza importanteena edo niretzako gaur egun funtsezkoena da, behin milaka eta milaka argazkia egin da, hain naizela nire begirada ezagutzen. Eta horrek ahalbidetzen didala pixet nire mundu ikuskera ere lantzen eta hortan sakontzen, ez? Pixet, zuk aipatu duzuna errekaren ibaiaren inguruan, ez? Eta pixet orain, fakturak pagatzeaz gain eta prentsa lana ere, igual gero hitz egingo dugula. Baina arlo pertsonalean gehien bat saiatzen ari naiz antolatzen ditudan milaka argazki horiek, eta nire begiradaren inguruan hausnartzen, eta ez dakit zeateako da nortik, igual zeateako. Seguro bai. Eta horrenketa oso bueltan datorrena, argazkia atera, zer esaten dizun argazkia, zuk zer bilatzen duzu, zein da ordena. Hor, bilatzen duzu argazkia eta gero tresna erabili, edo edukian pentsatu eta... Oso ondo azaldu bezurarik, ez dut uste da nikan zerbait lineala, ez dakit, gero bakoitzak, persona bakoitzak erabiltzen duen bidea oso ezberdina da. Hortzi pensatzen, Ez da horresik. Kasu batzuen izan daiteke amets batetik etortzen da zerbait, ez? Amets batetik etortzen da irudi bat, beste batzutan sortu daiteke istripu batetik. Guzti horrek eskatzen duena da aktibidadea, martxan egotea. Eta martxan egote horrek, hemen ekartzen du lerketa bat, hazi bat, eta ez dakit, hazi horrekin konektatzen duzu, erudi horrekin, desatzen duzu, ostras, hemen ez dakit oraindik oso ondo zer dago, baina badago zerbait, ez dakit, txinbarta sortzen ditunan ere barrunez, konektatzen dut egin deten honekin, edo representatzen hau, edo, nahi jarraitu hemendik. Eta, bide hortan igual ez dakizu goratzen ditut, olako batzu pasako zizkizun, ez? Zure proiektu batzutan, erudi batzutan, eta jarraitzeko gogoa eduki, investigatzeko, ez? Gero, nire kasuan hasieran datuz irudiak, eta gero estenez pentsatzen, zer dago hemen, hainbeste interesatzen zaidana, zergatik. Gero, horren konstienteagoa egiten zea, gero bueltatzen zea konstienteago izaten horren bila. Eta buelta berriz, junda etorri, eta proiektu batekin egon zaitezke bizi osoan elkarrizketan, eta joten da zurekin batera heldutzen. Bai, nik uste hortaz gain igual, nik uste badagola begirada bat. Hau da, kamarari gabe ere, haizeaten gabe, nik uste argazki gintzak badula zer ikusi handia arretarekin. Adi ibiltzearekin eta zure begirada pausatzearekin, eta askotan argazkiek hotxe egiten dizute zuri. Batean ikusten duzu zerbait, nahiz eta kamera ez eraman, ostras, hau honek
eta egin behar dut argazki hori, ez? Eta pixkat nik igual alderantziz, modu oso inkostientean eta horrek lasaitasuna handia ematen dit, netzako argazkiak egitea da lasaitzeko eta bai, igual pasako nuke egun oso argazkiak egiten, hori egia da. Eta ondoren, kromo guzti horiek, hastentzea, artxibo erraldoi batian, eta hastentzea ikusten loturak daudela. Eta loturak 6 urterekin egiten dituen argazki horiek, eta gaur egun agian egin dudala gogoratu gabe argazki hura berdina egin detela. Orduan, konturatu naiz, olatuen argazkiak baditu dela 12 urterekin egindako argazkiak, gutxi gora bera, orain kamera hobeagoa daukat, teknikak ere bestelakoa dira, baina funtsean irudi berbera da, ez? Orduan, hortaz hausnartzeko aukera ematen dit. Olatuena dator txikitatik, orduan, benekinik hori. Lapurtu diazu galdera bat, Joseba. Justamente, ze emozio lotzen ditugun gure profesionekin edo plazerra eskaintzen digun arte honekin, ze emozio lotzen dituzue. Denborak ere kontuan hartuta, urgentziazko argazki bat atera behar dugunean estresa, angustia bizitzen ditugu, pakea ematen dugu argazkilaritzak, ze emozio nagusi edo ezein nagusi aipatuko zenituzkete mai honetan. Nire kasun batez ere nahi zenean, eskat konputatu zaigea, hitz egiten ere artistikoaz, ez igual, enkarguzkoa lanak dianean, enkarguzko zenbait lan dianean, eskatzen dute bizitzako velozidade horretan produzitu behar dezu, ez, hori hola da. Baina beste erritmo batean sortzen ari zenean, da batez ere produzimendu oso rudimentarioak aizian erabiltzen argazkiak egiteko, nire kasun sartzen ari zena laborategin edo nagonean ibai ondoan argazki egiten edo gorputzei argazki egiten ez dakit nola esan, gora batean sartzen naiz, ez dago denbora, ez dago ezer, nago oso presente hortan eta da segulako gozamena eta bete eta sentitzearen sensazio bat. Zoriontasuna, ez dakit, horako zerbait. Teharki ez dut. Bale. Bai, horrexo, nik uste baso batean galtzen banaiz paseatzea nire argazki kamerarekin, estasi edo, hirian ere paseatzen galduta plazerra hartzen dut eta ez da beste zer existitzen. Kameratik begiratzen dut eta horrek nolabait harremantzen nau errealitatearekin eta badago bitarteko zerbait pixkat igual, eta gero badago jun behar dezunean argazki batzuk egitea prentsarako eta orduan tentsioa maksimoa da, urduritasuna ikaragarria da, zer askotan aukera bakarra daukazu argazki hori egiteko, zure ondoan daude beste 10 argazki berbera behar dutenak eta presa berbera dutenak, eta horrek kriston tentsioa, orduan oso ezberdina da prentsalana eta plazerraren inguruan, zure zaletasunaren inguruan galtzen zarenean argazkiak egitera. Plazera aurkitzen zu ere tentsio horretan? Haren lanina horretan horrez dago plazera? Hori da, Ez tentsioa, nire esan, baina, plazerra izatekotan da, lortu dezu, ikusten dezunean gutxi gora bela, lortu dezula emaitza edo eskatu bizuten hori egiteko, eta dezu, relajazioa, nik uste, erabat ados nagoen, ez dut ondo bizitutu dezula, bi plano ezberdin dira. Aragia txarra da, edo baldintzak txarra, beti dago zerbait, eta hori gaur egun dauzkagun tresnekin segurtasuna handia daukazu ikusi aldezu, garai batean errebelatu artean etzenun ikusten. Gaur egun da ikusi, aukeratu eta telefonoz bidali askotan argazki bea hori. Hor tentsio horretan plazera aukitzea, ez dakit. Horrek zer esan nahiko luken. Eta memoriaren inguruan, esan dugu kontatzen ditugula gauzak argazkilaritzaren bitartez, memoria historikoa ere bermatzen du argazkilaritzak. Zuek lan egiten duzue pentsatzen etorkizun batean zuen argazkilaritzak, zuen argazkiek kontatuko dutela egungo garaia?
Nik uste kasu horretan Josebak dauka artxiboa, justu aipatu duzun alorrean, segurako balioa daukala. Gaina bizigean mundu honetan badirudi, precisamente Josebak retratatzen dituen eguneroko horiek ezabatu egin nahi diala, leku askotatik. Eta, de repente eukitzea berri mugimenduetatik, beste logika batzutatik sortutako aktibitate eta borroka guzti horiek registratuta, daukala kriston balioa. Nire kasuan nik ez etorkizunen gehiagin pentsatzen. Gorputz bizitzen benetan, lehena azaldutako estazio hortatik sortutako zerbait da. Ez dago pentsatzen hori posteridadean geldituko danik. De hecho, argazki guzti horiek leku fisikoa gero eta gehiago okupatzen dute. Ez dakit, ez dute egiten geroko, baizik eta momentu, ez dakit nola azaldu. Gehiago da egoteko modu bat, edo zenbait egoteko modu bat eta bizitzeko modu bat hori eginez. Egina dagoenean, ja igual ez zeten beste interesatzen. Igual jendeari interesa dakioke, kasu batzuta, zorionez, egia esan, gero jasotzen duten feedbackak positiboak, ez baina, oso funtzio edo logika ezberdinetatik egindako argazki izan daitezkela, baina, hasieran esan dako ez kaso gehiagin esaten dugun hori. Nik uste ahaztuak ditugun gaur egun, adibidez, kutxateka, fototekak eskaintzen digun, artxibo historiko hori hor agertzen dira, argazkilari batzuk, Paco Marín, Ricardo Martín, ez dakit, mila lotuta gaina oso negozio txikietara, horiek zian argazki denda zeukatenak, auzo batean, bestean, eta gaur egun artxibo hiedia gure historiaren gorderia, hemen ere egian oso aipatzekoa da egiten ari diren lan zoragarri hori berreskuratzen, artxibo pertsonaletatik eta nik uste, argazkilari guztiok daukagula hori. Argazkiak biltzen du momentu batean gertatutakoa. Ondorengoek ikusiko dutena, eta bai zure lana edo nerian ikusiko dituzte eta ikusi ahal izango dituzte nola bizi ginen, zer ginen, ze jarrera estetikoak zeuden, bai. Esan dezunaren arira gordegiak hartzen ditu, memoria personaletatik bihurtzen dira azkenean memoria kolektibo. Argazkiak niri gertatzen zaitzuen bilen lanekin ikuste ditut argazkiak personalki identifikatua sentitzen naizena eta pentsatzen dut ere nire garaiaren emakume, boiera, persona disidente eta barreko gorputzaren isla direla ere. Orduan, persona eta kolektiboaren batzutan komunitatearen apuspikatere hor nastu egiten dela. Hori zoragarria da, nik uste argazki egin zan, Guk egiten dugu gustokoa duguna, eta ondorengoek edo ingurukoek beste begirada batzuk jartzen dituzte horiengan, eta hori da, nik uste ederrena. Zure begirada izan dana, ondoren beste batzuen begiradapean beste gauza bat bilakatzen daula. Ematen da horrelako hartumen bat edo erreman bat, elkarrizketa bat, zuk argazkia egin, nik ikusi eta hor bakoitzak nola bizitzen duen edo zer sentitzen duen argazkia ikusten, izan daiteke ezberdina, noski. Argazkilaritzaren irekitasun hori bereziki asko maite dudan zerbait da, eta horrekin ere asko jolasten dut. Eta bai, azkenean ustea argazkitan nolabait ere txistea erabatez kontatuta ematea, adibidez, usteak toki bat, jendeak bere gauzak proiektatu ahal izateko eta jolas oso polita da baita ere. Bai, horrekin lotuta komunitatea azari garela, elkarlanak eta horrelakoak ibiltzen zarete beste eragileekin, beste argazkilariekin elkarlanean. Nik zentzu horretan aipatuko nuke hemen inguruan daukagun ez argazkilari bakarrik baizik eta sortzaile komunitatea, zorionez harreman oso polita dauzkagu gure artean eta elkar kolaboratzen dugu bilo bat. Bai dantzariekin, bai musikariekin, bai idazleekin, hartu eman handia daukagu gure artean eta
eta bueno, zorionez bat ez baldin bada bestea dago zerbait sortzen, eta izu argazkiak behar ditugu, edo alderantziz, ni argazkitan nabil eta soinu bat da behar dut, edo ezakit, egia esan, zentzu horretan besteekin sortzearena oso interesgarria da. Eta gero baita ere, aipatuko nuke baita ere, tailerretan eta asko ibiltzen naizenez, tailerrek ere bai, argazkigintza tailerrek sortzen dutela, da hori behintzat asko sustatzen dut kolektibotasun hori, ez? Ez izatea ni bakarrik, ez? Bai, sustatzea lan kolektiboak, kooperatiboak. Eta esango nuke gaina, Andrea, zuen generazioan, batez ere neska gazteagoek hartzen ari direla joera bat, ez dakit, gu gatoz pixka bat, badaukagu alako berentzia bat vieja eskolatik, ez? Artistaren vieja eskolarena dela ez gure izen personala eta bakarkaritzearen hori, ez? Eta asko pozten naiz ikusten detenean gaur egun hasiera batetik sortzen diela proiektuak kolektibotasunetik, ez? Eta ez dauka norbaiten izena, baizik eta izen kolektibo bat da, eta badago gorneska gazte kuadrilla bat, eta igual begira da oso politikoa duena, eta horretan aurrera pauso handiak eman dituztela generazio berriek. Aurkitzen zera horrekin tailerretan zu. Bai, eta batez ere, emakume argazkilarien festen eta salseatzeko aukera izan detenetan, nik edo gehiago ikusten dut, eta egia esan asko pozten hauen zerbait da. Barakaldon ez tala dagoela... Bai, Barakaldon elkartzen da, baina bai, da estatu mailako topaketa bat. Zoragarria hori. Zoragarria. Bai, elkartzea, ez da? Ondokoekin, zure kasuan, Joseba? Nire kasuan, nahorek esan duna, tailerretan saiatzen naiz, pixet, kazetaritza lanean adibidez, zure lana da. Askotan enuke sinatuko, askotan ere pentsatzen dut argazkian agertzen den horrek daukala benetan argazkiaren egiletza eta ez nik. Pixet hor arazo handiak ditut, hori beste gauza bada. Baina bai, tailerretan oso interesgarria egiten zait lan amankomunak egiten ditugunean, eta hori, horrek erabakiak amankomunean hartzea, erabaki estetikoak orain arte ez, beti zuk esan dezuna, artistaren irudia arraro horrekin lotu izan ditugunak, apurtu iten dira, eta bapatean 6 pertsonen artean erabakitzen dugu koloretan, ala txuri beltzean nahi dugun izatea. 1000 erabaki hartu behar diranak zure edizio mailan edo laborategian hartzen dituzunak, bapatean izateak maila kolektiboan, eta horrek asko aberazten. Ni aberazten hau bintzat asko. Postprodukzioa lantzen duzue, argazkiaren gainean argazkia ikutu eta tailerretan edo nora arte iristen da prozesua. Ez argazki lantzerako garaian, dudik gabe, hasieratik bukaerara. Argazkilaritzaren parte da, ez? Argazkia prozesatzea, bai, garai batean koloreak karreteak ematen zizkion, argazkilaritza digitalan, errauaren asunto guztionekin, argazkilaritza digitala hasiera batean diseinatu zen, argazkien nola baitire bildutzik jasotzeko, ez? Kamera digitaletik. Eta garai batean karreteak ematen zion kolorea, kontrastea eta bar gero ematen zaio ordenagailuan, ez? Orduan, argazkilari batek dudik gabe, postprodukzioan menperatu beharra dauka. Nik uste dela errebelatzea. Hau da, digitalean errebelatzea da, azkenean zuk mailan edo laboraterian erabakitzen zenun paper honetan, edo erabakitzen dezue, ez, kontraste handiagoa aukiko dut, grano handiagoa, ez, eta gaur egun hori ere inalda digitalki. Eta, noski, tailer bat lantzen dezunean, eta batez ere erakusketa batera zoazenean, edo emaitza danean erakusketa bat, erabaki horiek oso importanteak dian. Baita ere, ze paperetan imprimatu nahi dudan, mila detaile. Erabaki asko daude, detaile asko daude. Eta horiek amankomunean egitea oso konta. Humiltasun ariketa da.
humiltasunarik eta ondokoari entzutea eta bestearen iritzia propiotzat hartzea ere. Eta karga konpartitzea ere, bai, ze badakizu bestela ze marroi edan zu benak, ez daukazu norekin, hitz egin, zaude horien bultaka, eta ez daukazu norekin, ez dakit, azkenean taldekako lana modu osasuntsuan egiten danean, eta sintonian zauden jendearekin, kriston gozatu gara, ze azkenean dago karga partekatu bat, eta esatea, bueno, ez zitzaidan nola hori okurrituko, eta ez dakit nola esan, egia esan ez daukat, orain arteko egindako lan kolektiboetan beti asko gozatu dut. Zoragarria, apuntadito. Gaur egungo sarei buruz, teknologiak, erritmoa, argazkilaritza mordua dagoen sare sozialetan eta zemuzko harremana duzue teknologia berri ez den berri hauekin. Bueno, azken finean, nik uste hori argazki gintzan hasieratik, ez? Kodakek argazki gintza demokratizatu nolabait, ez? Hasierantzian oso ekipo handiak eta 19. mendearen amaieran Kodakek asmatu zituen kamera txikiagoak eta ahalbidetu zituenak etxeetan edo norbanakoek argazkiak egitea. Hortikan aurrera izan dena da desarrollo bat. Gaur egun informazio sareen bidez gehiago zabaltzen dira, eremu pribatuan geratzen zian, etxeko giroan geratzen zian argazki horiek gaur egun publikatu egiten ditugu edo zabaldu egiten dugu WhatsAppez edo ez dut uste asko aldatu danik, maila horretan baizik eta gehiago iristentzea edo iristen dira argazkiak bestela. Ados nago Joseba esaten duenakin, hala ere iruditzen zait, sare sozialak badaukatela komponente bat, lagun arteko album batek ez daukana igual, da sare sozialak ere bat politizatuta daudela ez. Eta zaude argazkiak ikusten, baina zaude publizitatetik bat tragatzen, edo ez dakit, bakoitzari seguro iristen zaizkizuela zuen perfilari egokitutako edukiak, ez? Nahiko lokesan me toque comer aguacates, ez dakit, ez? Edo beste bati, ez dakit, tokatzen zen gimnasia egitea, banaizelako emakumea, txuria, europarra, ez dakit, beste bati tokatuko zaio, ez dakizu zuzemezu mota jasotzen dituzuna, eta zuk tokatzen zaizkizuna jaso hori zu algoritmoak, eta hori algoritmoak ere norbaitek asmatuko zituen, orduan. Badauka zate hori ez, oso erabat politizatuta dagoen zerbait da diela sare sozialak eta bueno, oso tresna ezakit nola esan, eraginkorra eta potentea dela, ez? Alde batetik, eta bueno, guzti hori likatzen dela irudiekin. Aldi berean, iruditzen zait, nire honek sare sozialak askora erabiltzen ditu, eta enteratzeko, ez dakize konzentrazio dagoela, edo ez dakize kontzertu dagoela, o ez dakize erakusketa dagoela, edo nire honek adierazteko batailerra dagoela, edo bestea ez, alde hori ere badauka. Baina, batzutan beldurra ematen du. Beldurra ematen du, igual egon naiz pentsatzen ez dakiz zerrei buruz eta aztaska hor daukat, edo ez dakit igual alderantzin izan da hori ikusetela nahi gabe eta gero hortan egola pentsatzen, ez, orduan, bueno, hor badago, bueno, sartu diguten gol eder bat, jende guztia daukagun mugikorra, lortzen da gainea segundu bat daukagunean hori begira egotea, eta ez dakit, nun bukatuko dugun guzti honek, baina, bueno, ez dut ere katastrofista izan nahi, badaude alternatibak, badaude fedibertsoa, badaude sare sozial alternatiboak, eta, bueno, pixkat espabilatzen dugu, lortuko dugu, ez dakit, armazare hortatik ateratzea, baina, egon hori badago. Noski, gure komunitatearen sare osasuntsuak ere sortu ditzazkego fedibertso horretan, internetan egoteko dauden oraindik beste 1000 modutan hori noski baietz. Bale. Nik sentitzen dut gazte 30 urteko persona bat ez dela, sare sozialetan adibidez edo kaleetan ere, dana egina edo sortua dagoela. Eta hor niri gertatzen zait horrelako sindrome da impostora, baina kasi ez dakitela inkluso zer kontatu. Zuek horrelako bizi izan duzu horrelakorik? Hau da, ikusi teknologia guzti horretan dagoen informazio guzti hori eta saturazio horren bitartez horrelako blokeo batzuk sentitzea edo hor galdera superpersonala. Bitxia da, humiltasun ariketa handi bat ere bada.
ikustea bat batean, zuk, ostras, nik hau egin dut, eta bat batean ikusten duzu beste 10 egin dutela, edo egin zutela, edo informazio gehiago jasoala ere, bueno, etxea sentitzen hain berezia. Alde positibo edo, bueno, netzako irakaspen puntu hori badu. Gero ikusten dut ere bai, bueno, masifikazioarena hor dago. Inpostorea, bueno, nik argazkiak egiten ditut. Ulertzen dut, ez dela ezer berezia, eta jendeak argazkiak egiten ditu neurrian antzekoak egiten ditula ere bai. Bai, bueno, gero badago gure gizartean dagoen karrera hori berezia izan behar, esango, berezia izan behar izatearena, ez? Eta, bueno, ez dut zertan, ez? Ez dugu zertan bereziak izan behar, izan gaitezke beste edozein bezalakoa, ez? Ez da zer pasatzen. Eta gero aldi berean iruditzen zait, gizakiakean neurrian, gure pentsamendu eremuak baituztela muga batzuk, nahi esan, baina, gizakiak pentsatzen gabiltzanetik bete gabiltza gai berdinen bueltan, nahi esan, beriotza, maitasuna, natura, familia, badaude gai estandarrak, ez? Eta, bueno, iruditzen zait argazkilaritzaren historia begiratzen badezu, azkenean argazkilari ezberdinak ari dirala edo ari gerala gai berdinetatik pasatzen behin eta berriro. Gaiak mugatuak dira, ez dugu zentzortan gai berri bat asmatuko. Iruditzen zaidana da, izatekotan eta nahiko bagenu, eta, bueno, justo nahi buruz asko izaten dugu, sormen tailer, argazkilaritza, begira da, askotan debatitzen den zerbait da, ez? Eta ikuste eta azkenean bakoitzak egin dezaken aportea da, galdera hori nondik erantzuten dion, eta nola, ez? Eta azkenean nire biografia edo zurea ez da berdina, eta nik galdetzen baizu naturari buruz zu gauzer esango diazu, eta nik beste bat, Josebak beste bat. Orduan hori nahi gabe, zure begirada eta biografiatik prozesatzen bali maizu modu honestoan, atera behar dela zerbait zurea, por narices. Irutzen zaiz, por narices, atera bartzezula, zure iritzia dalako, zure esperientzia, orduan. Ez dakit, ez gela erotu behar hortan, norberaren begirada edo jarrera zerbait naturala dela iruditzen zait. Badago, uste alemana dala, Smith, ez da egin nola esaten dan, Philip Smith edo, horrek garatu du kamera bat geolokalizazioen arabera ez dizuna uzten argazkia egiten, hau da, zu jutentzea Pariseko Eiffel dorrearen argazkia egitera eta blokeatu egiten da. Beak neurtzen du zenbat argazki egin diran bertan eta esaten du nahikoa. Eta horrek beti, oso proiektu interesgarria iruditzen zait, kritika bat da, aipatzen duzun masa zea horretara, baina aldi berean mugatzailea iruditzen zait. Hau da, pertsona horrek, da prototipo bat eta da ariketa artistiko bat, baina zergatik ez du, nik zergatik ezin dut egin berriro ere hori, ez? Zergatik ezin dut nik Kontxaren argazkia egin. Garai batean postala erosten genuen, argazkilari izugarriek egiten zituzten, hemengo postal loiek, gaur egun famatua diren argazkilariek egiten zituzten, da nola zuk ezin zenun, erosten zenun postala. Gaur egun zure mugikorrarekin egiten duzu argazkia. Hor sortzen da, elkarrizketa interesgarri bat. Bi aldeak ikuste ditut, eta nik uste arteak ere balio dula hortako. Ez bata ez bestea, elkarrizketa hortan aurkituko du norberak bere dia. Neka galdera bat, igual ekarrita gehiagi den osteari, baina balio digu edozein lurralderekin, edozein hirirekin, edozein espaziorekin, dala ea dauden argazki batzuk gehiagi egin direnak, edo zein beste toki egon daitezke ez direnak egiten argazkiak auzo batzuetan, espazio batzuetan, hor zuen begirada non edo nola kolokatzen duzuen. Galdera zabala, konkretatu dezakezu pixka bat gehiago, galderaren norabidea. Bai, ea dagoen espazioren bat, oraindik harrapatu nahi duzuena. Igual gehiagi zabaldu ditut. Bai, ez dakit erantzun, galdera horri Joseba, badakit erantzun. Ez dakit, nik uste argazkilariok badugula, ez dakit, postaletik harago joateko joera, ez? Nei asko gustatzen zait ibiltzea, norabideri gabe,
eta, bueno, beti azkenean amaitzen duzu ertzeetan, eta ertzeetan sozialak eta ertze urbanistikoetan. Eta, bueno, ez dut uste argazkilari ontzea dala, gehiago da, bueno, Donostin postaliria zeinek saldu nahi du, zein interesekin, eta hor irudi bat badago, ez? Baina nik uste hor argazkilarion artean eta historikoki ere begiratzen badituzu Donostian argazkiak egin dituztenen, bueno, lanbidez argazkiak egin dituztenen artxiboak fijatzen zea, denek begirada eraman dutela ertzetara ere, bai, langileen auzoetara, hor dana dago, ez? Gero, boterean dauden horiek saiatu dira saltzen, kontxa, saltzen, postala. Ardura badakagula ere, eta argazkilaritzatik ere ardura hori eskaini ezakegula edo. Bueno, eta gero argazkilaritzak, ertzetara junez, eta argazkilaritzak ere ematen dula aukera ikusten ez dian gauza jasotzeko, ez? Hitz egin dezakegu emozioetaz, hitz egin dezakegu, bai, tangibleak ez diran gauza asko jasotzeko ere balio du irudi batek. Eta, bueno, agian hori da gehien landu duten gauza bat. Maite Larburu musikariak esaten zian, ahora ez du beti erretratatzen dituzu iesi dijoazten gauzak. Oso modu astratuan da, zentu zitzaidan asko nola azalduzun, ez? Azkenian, bai, argazki egiten dituten argazki asko ez daude errealitatearen mailan, ez dakit nola azaldu. Horrela, ez du bat errexe izan beharrez, honik sentitzen dut emozio hau, honik zer esan nahi du eta hortaz nola retratatuko dut argazki baten bitartez. Agian begiradak zer ikusa gehiago dauka pintore baten pentsamenduarekin. Nik askotan pentsatu izan duen, gehiago naizela kamera bat daukat pintore buru bat, argazkilari bat baino. Jarri bat ditezkek mugak, nahi esan. Bai, azkenean esan dugun argazkiak etorri daitezke soinazio batetik edo sensazio batetik, ez? Eta, bueno, asmatzea hori nola plasmatu, bada erronka bat niri, ezakit asko pizten hauena, eta, bueno, ariketa polita iruditzen zait. Ikusten ez dian gauzak plasmatzea, bai. Ametsarekin markatu, leheno nekan galdera eta oin berriz atera duzu. Ametsarekin zer da? Zuk ametsan irudikatu duzu estena bat, esnatu gogoan duzu estena hori. Pasa izan zait, etortze irudi oso ez dakit konkretuak, edo, bueno, ez oso konkretuak, baina irudi inguru bat. Eta gero horrekin jolastea eta zerbaitetan konkretatzea horrekin jolastu izan den. Ideia polita. Apuntatuta. Izten jongo gera. Nik, bueno, bota dituzue ideia asko niretzat gomendioak izan direnak. Ez begiratu horrela. Ez, hartzen zaitut oso serio. Ze gomendatuko zeniokete? Argazkilari ez berri bati, baino persona bati dagoen hor pentsatu zer kontatu, zer ez kontatu, nola usartu honekin, aurrera pauso hori, iniziatiba hori, salsero izate hori, nola bideratzen duzu, nola zer gomendatuko zeniokete? Argazkiak egiteko. Argazkiak egiteko, gaina badirudi ez dakitula ez dakit posizio hori ez, esango zenioke, ez dakit, argazkiak egiteko esango nioke, eta jarraitzeko bere suari eta bere gogoari, eta listo, nik hori egin dut, eta, bueno, pozik bizina ez. Jazta, bai, horri erantzuteko, izateko honesto horrekin eta zintzoa eta konprometitua horrekin. Ez dago beste tramparik, beste klaberik. Nik uste ikastarotan asko ikusten duzu jendea datorrela pixket, inspirazio, teknika dira, eta inspirazio ez teknika, egin argazkiak. Nik erakutsi aldizut zer den diafragma bat, nire humiltasun guztiarekin, baina argazkiak egin nahi badituzu, argazkiak egin. Eta behin 1000 egin dituzula, hasi pentsatzen egin dezun hortan. Gertatzen dena bizi garela gizarte batean jendeak nahi ditula emaitza berehalakoak, ez? Nik nahi dut argazkionak egin. Nik ez dakit zer den argazkion bat, orduan, bai. Bai, hombre, dudik gabe eskatzen du konpromisua eta lana. Hori da, konpromisua eta lana, eta hori eskazago beste ikan.
lana egitea, argazkiak egitea, eta bide batekin konprometitzea. Eta jartzea hori zure bizitzaren erdigunean. Eta erabaki asko hartzea horren arabera. Hori mantendu eta defendatzearen arabera hartzea zure erabaki asko bizitzan igual. Eta, bueno, hori defendatzen bizitzea eta egin eta aurrera. Aldezu eta hierba montatu zuek bilak elkarrekin ia montatuko nintzateke baitxe bertan gainera. Zuk antolatu. Bueno, Ikere klasiko nuke. bukatu da gure saioa, eskerrik asko etortzeagatik, animatzeagatik, tartetxonengatik, errepikatu dezakegu hemendik kanpo beste ezin momentutan. Eta, bueno, eskerrik asko Bagera elkarteari, Hamaika telebistari, Irutxuloko hitzari, eta bari espazioagatik ere, etorri zareten guztiei ere eskerrik asko, eta leizter arte. Eskerrik asko zure hain goxo gidatzeagatik. Eskerrik asko, Andrea. Zuekin oso errexen. Eskerrik asko bikote.